Hemen gurekin dugulako Gervasio Gabirondo jauna, arratsaldeon. Arratsaldeon. Errespetua ematen du, ez? Zerga? Errespetua, ertzaintzaren zuzendaria, gizon hau, ertzainen jefea da. Bueno, ertzainen jefea eta ni ere ertzaina izandakoa. Ni 30 urte ertzain izandakoa. 30 urte Lehenengo promozioa naiz. Hasiera-hasieratik zaude. Hasieratik nago, bai. Beraz, ertzaintzaren historia oso ondo zautzen duzu. Bueno, nik uste baiet. Parte hartu dugu historia hortan, osea, nik uste baiet. Aha. Eta aldaketa garai batean gaude, ezta? Ba, bai. Esan deten bezala, 30 urte pasa dira. Eta igual baita ere, egoera honean gaude aldaketak bain berriro aurrera eramateko aukera dugu. Lehendabiziko aldaketa jaurlaritza berriarekin, segurtasun saila deitu zaio, garai batean, barne saila eta gero herrizaingo saila deitzen zitzaionari. Hori da. Eta orain ziurtasun saila. Eta orain segurtasun saila. Hori da. Eta, bueno, ez da izena bakarrik aldatzea, baizik nik uste guazela, oasmoakin guazela, oain arte izan digun jokaera aldatzea. Baita ere garaiak desberdina dira, eta garai desberdinabekin guk ere aldatu egin behar dugu, eta nik uste urrengo urtiak ikusi behar ditugula helburu bezala. Aldaketa ja proposatu duzu eta bilerak egiten ere hasi zarete. Gaur bertan sindikatu egin hitz egin duzu. Gaur izan da lehenengoa, bai. Eta? Ondo, azken finean, ikizu, ikusmira desberdinak izaten dira. Gauz bada guk aldaketa proposatzea, baina atzetik ere badaude aldaketak ertzainak lanian daudelako. Eta sindikatuai hori ere iztutasunan jartzen dio. Eta, bueno, nik uste hortako daudela elkarrizketak. Bakoitzaren egoera azaltzeko eta aldano herria, akuerdo batekin, dano batea aurrera eramateko aldaketa hau. Aldaketaren filosofia esplika dezagun, ulertu dudanagatik, segurtasun taldea izango da, ikerketa taldea, eta inteligentzia zerbitzuak edo. Hori da. Oain arte 5 zati zauden, oain zuk esan dezun bezala, 2 zati nagusiak izango dira, ziurtasunko zati bat eta ikerketako zati bat, eta erdian inteligentzia, nik uste movimentua emango diona beste 2 zati horiei. Azken finak guk ez du nahi ibili lana egunerokoa, kontuneki ertzainen kalerat hontan, egunero gertatzen direla gauz asko. Eta guk ezin dugu egon alde bat eta bestea gaur gertatu da gauz bat aruntz. Eta bihar beste bat eta beste aldera. Baizik, inteligentziak jakin behar dugu nora joan behar dugun, zer ari dan gertatzen, ez egun batian, baizik, egun batzuetan, hile batzuetan, zer datorren, urrengo hiletan, kanpotik gauza eskotertzen dira, eta onak bai, eta txarrak ere bai, eta prestatuta egon behar dugu horrei erantzun emateko. Hori izango litzateke aldaketa nagusia. Ertzainak kalean, hori behin eta berriz azpimarratu duzuen zerbait da. Hori da. Badakizu lehenengo hilabetetan ja hortan saiatu gerala. Eman genuen pasu batzuk, eta udarako ja mordoska ertzain gehiago jarri genuen kaleetan. Eta orain ere jarraitzen dugu alde batatik hortan. Eta baina nik uste aldaketa handiena da ikerketa aldetik. Ikerketa aldetik nahi dugulako modu asko aldatu. Oain arte ikerketa aldetik baita ere, azkenengo urteetan, etako gai honek ekigaitu lan gogorretan. Nik uste hain daukagula aukera beste modura egiteko lanak, datorrenen garaiak ondo eta hobeto ikusteko, eta badaude modu delito desberdina eta kriminalogei desberdina, eta horrei, kapaz geran erantzune ona emateko. Ertzaintzarentzat eta bukatu da? Ertzaintzarentzat ez da eta bukatu. Eta, 2 urte ja geldi dagoela, eta horrela azaldu du berak, eta azaldu dute baita ere, asmoa horrela jarraitzeko da dutela. Baina oraindik ez dute esan desagertu diranik, eta desagertzen diranik betartean gu lanian jarraituko dugu. Eta gure obligazioa hori da, lanean jarraitzea.
Eta, bueno, jakin arte nola bukatzen dela, guk hortan jarraituko dugu. Ertzainen nola hartu dute kalera ateratzeko erabaki hau? Ze urte hauetan, ertzain asko sufritu dute, beste batzuk erosoago egongo ziren komisaldegietan, orain kalera atera dituzuenean? Toki guztietan bezala, batzuk oso pozik daude, aukera hau eukidu daukagula eta kaleratzea eta jendearen ondoan egotea eta jendearekin lanian batea egitea gustokoa dute. Baina beste batzuk daude bildurra ematen diotena. Azken finean, azken urteetan pixkat egon geha izkutuan. Egon geha gure burua zaintzen eta hortik ateatzea eta jendearekin bat egitea askotan zaila izaten da, eta batzuentzat zaila izaten da. Baina lagunduko dugu aurreatzen. Ertzainak sufritu dute, baina 30 urte hauetan, ertzainak partitu ere partitu du. Autokritika erik egin duzue, 30 urte hauetan izan dako lanaz? Gure aldaketa hauek hortik datoz. Nire esate duen bezala, 30 urte pasa dira. Beti egon geha izaten ertzaina polizia gaztea dela, baina ja gaztea ez da, ja heldua da. Eta lola heldua bageran baita ere eman behar dugu pasu hori gaztetik helduen pasua. Eta hori egiteko hortan saiatu gera. Ikusi zer egin dugun 30 urte hauetan, zer egin ditugun ondo, zer esanen ondo, eta hori nahi dugu zuzendu. Adibidez, eta galdetu nahi nizuke, Amalur Mendizabalena, Ernarikoa. Bueno, horrelakoa gertatzen dira, kontuen euki guk egunero kalian gaudela, 24 ordu gaude, hainbat eta hainbat istiluetan gaude, eta hankaezartzeak ere baditugu, eta, bueno, hori hankaezartze bat dea. Inigo Kabakasena argituko da? Guk hori nahi dugu, Inigo Kabakasen kasua argitzea. Denpora aurrea dijoa, eta hilak aurrea joaten dira, eta guk asmoa, espero genuen, gaur egunerako ja gauza argiago egotea. Zoritxarrez ez da asko argitu, baina, bueno, guk asmo horrekin jarraituko dugu behintzat. Hori epaitegietan dago? Epaitegietan dago, berririk hortan ez da izan, da bakizua azkeneko berria izan zen, txosten hori, poliziak egin zuen txosten hori, baina hortik aurrea ez dira beste paso garrantzitsurik eman. Beste kasu bat zegoen, Xuban Nafarreterena? Bai, hori alde batetik itxita zegoen, berriro iriki eginda, eta, bueno, ikusiko du zer dago. Guetzat hori gai hortan argi dago, eta gainera, igual Kabakasen kasuetan ez dagoe datu onak, baina kasu honetan oso onak daude, eta argazkiak daude, eta imagina batzuk bat daude, eta nik uste gai hau asko ze argiago dagoela. Ertzaintza barnean, barne ikerketak egiten dira, eta... Bai. Egiten dira, eta gainera, garai honetan gure helburu bat da ikerketa hori egunero egitea. Lehen esan bezala, egunero egia gauzak egiten. Eta gauza hauek egin ondoren, beti saiatzen ari gera ikerketa hori egiten, da zer egin liteke hobeago hurrengo egunean. Eta helburua hori da, eta egunero hortan saiatzen ari gera momentu honetan. Eta ertzaine badakite, eskua joaten mazaie, edo gaizki jokatzen badute? Hori beti jakin dute. Beti? Bai, nik uste baiet. 30 urte hauetan horre ongera, eta nik garai batien ere horko unidade batean egon gina, barnezaiko unidade batean egon nintzen, eta bazakiten, eta ondo zakiten. Baina egia da, bururatu eta egunero hori azaldu egin behar dela. Ez dela bakarrik teknika aldetik eta profesional aldetik onak eta oso prestatu egotea, baizik ere momentu bakoitzean neurtu egin behar ditugula gure erantzunak. Ikerketa bat aipatzeagatik, ez dakit galdetzagatik, Odei Egiluzen kasua, Galdakaoztarraren kasua. Bai. Badakit Belgikan ikertzen ari dira, zuek ere bai. Bai, gehienez Belgikan ari dira pasuak ematen. Guk hemen gauza aizkase egin ditugu. Isilpean daukate, eta ez dute egia esan, ez dute gauza gehiagi azaltzen.
eta prentzan azaldu direnak ez dago besterik. Hortik aurrea, guri azaltzen digutena da, oraindik badauela gauzak egiteko. Eta argi, oraindik gauza ez dagoela oso argi. Bi detenituak izan dira, baina oraindik asko dago argitzeko. Beraz, ikertzen segi beharra dago. Bai. Nola da Europako beste poliziekin hartu emana? Nola daukazue? Bueno, guk ditugu gora berak. Urte batzuetan, esan ditugu alkarrizketak eta gure egoenak, baina azkenengo urteetan hori galdu egintzan. Gure helburua baita ere da berriro hori bideratzea. Eta hasi gera, eta bagaude kontaktuetan, Europa mailan guk pentsatzen dugun polizia aurreratuenak, o behintzat gure egoera berdinean gaudenak, eta horiekin batean nahi dugu balde batetik ikasi, beraiek igual gazu batzuetan aurrera dijoaztela, eta bestetan guk aigenak eta besteak aigenak kontrastatu eta, bueno, aben nola dugu. Eta horretan, Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak laguntzen dute? Zoritxarrez ez da horrela. Guri ikusten digute konpetentzi bat bezala, no? Eta ez gu daukagula hemen eskubideak eta legea polizia mailako lan guztiak egiteko. Eta, bueno, zuk esan dezuna, errestasunik ez da izaten, baina espero dugu hemendik aurrea igual errezago joten. Beharrezko dira, Polizia Nazionala eta Guardia Zibila? Nun. Hemen, ala beste nun baiten. Bueno, legak esaten du, no? Hemen badaukate beraiek zer eginak eskasa dira, eta nik uste hortan saiatu behar dutela. Eta hortik aurrea guk hemen lan egin behar dituguna. Eta bagigu Guardia Zibila daukatela arma eta esplosiboan gaia, eta Polizia Nazionala dauka dokumentazio gaia. Hortik aurrea guk era nagusi eta guk ere esan behar dugu nagusi hemen. Gerraseo Gabirondo, mundu osoan eta Europa mailan espioitza gaia, egun hauetan, oso airean dagoen gaia da. Ertzaintzak espiatzen du? A ber, gure helburuetan ez da espiatzerik. Gu ez geha CNI, Servicio de Inteligencia Nacional, horrelakorik. Gu polizia bat gaila. Eta polizia dauka bere zerregina konkretua. Eta ez da estatu mailako informazio mailakoa. Hortan, guk ez geha hortan saiatzen. Galdera oso personala, zergatik sartu zinen zu ertzain? Ez da erantzun erreza, no? Ziur asko, oain dela 30 urteni arkitekto teknikoa naiz. Oain dela 30 urte gaur eguneko egoera ekonomiko berdina zen. Eta hau izan zen aukera bat. Eta barruan egon ondoren, izan zen konstruzio maila, baina polizia maila. Eta ez zaizu damutu? Ez naiz damutu. Gerraseo Gabirondo, benetan, eskerrik asko, gaur bizite egiten. Zuri, eskerrik asko.